Iurreta, nueva apertura. Ahora no te podrás resistir a las ofertas de Rapimueble. Dormitorio juvenil 299 euros. Cheslon desde 379 euros. Con entrega inmediata y financiación a medida. Más de 150 tiendas Rapimueble en toda España. Y compra también en rapimueble.com. N634, Antiguo Home. Damos las gracias que nos hayáis tenido en cuenta al movimiento de pensionistas de Durango, sobre todo porque es un empujón a nuestra lucha por unas pensiones públicas dignas para seguir adelante. También es una motivación más para que todas y todos que nos Batez ere guretzako bultzada bat delako gure borrokan aurrera segitzeko. Pentsio publiko duinen alde. Hori da gure borroka, horren jarraitzeko bultzada bat da. Baita be, beste motivazio bat gehiago, astelehenero udalen aurrean konzentratzen garenentzako gaurko pentsioak eta gerokoak finkatzeko. Ez da bakarrik guretzako, baita be, geroko pentsioak finkatu egin behar. Eta publikoak. Ia 25% gara durangarrak pertsona nagusiak. Eta gehien bat pentsiodunak eta jubilatuak. Eta asko dira horre Inor eskolan, baina irailean agertu ziranean ikasleak eta esan genien, aurten ez ginela plazan egongo bakarrik. Aurten pregoia botatzen zan egunean gu egongo ginela udaletxeko balkoian. Imaginauko duzue zelako ilusioe eitzien, ez da? Eta prestatu dute idatzi bat, eurak irten ziren borondatez eta bolondrez pilo bat egon ziren. Igual beste elkarte batzutan ez da holakorik emoten, gurean bolondrez pilo bat, eta aukeratuak izan ziren June eta Luken. Eurak izango dira gure pregoilariak, eta pregoi horretan, azalduko dute, ez da, zelako ohorea den guretzako, eta baita gure eskola, eskola gaztea da, 15 urte dituen ikastetxe bat da, eta Durangon dagoen eskola publiko, bigarren beste eskola publiko batekin batera, guk, hori betetzen dugu, funtzio hori daukagu, ez da? Eta egun horretarako idatzi txiki bat egin dugu, gure eskolaren ibilbidea azaltzen, eta baita bertso batzuk prestatu ditugu. Bertso horiek gu gure eskola komunitate guztian ja ireki doguz eta gonbidatu dotzio denei ikestera, nahiko gendulako guk balkoitik abestea, baina plazan dagoezan familiak, haurrak, dagozan guzti guztiek ere, gurekin batera abestu dezatela. Ezta? Asmo hori dekogu, ez da? Ez dakit. Zer esango zuen? Decía que para mí son unas fiestas muy especiales, son las primeras fiestas en las que voy a estar como alcaldesa de Durango y estoy segura que serán unas fiestas que se marcarán en mi vida y en la memoria que tenga yo de este pase por la historia de Durango. Cada vez hay más asociaciones que están participando. Aquí sí queremos hacer un llamamiento a que nuestra apuesta va a ser por unas fiestas populares, unas fiestas de toda la ciudadanía, y nosotros somos recién llegados en el equipo de gobierno, bastantes cosas estaban bastante estructuradas y bastante atadas, pero sí, desde aquí, desde hoy, desde la presentación de este programa, lanzamos ya el guante a que las próximas fiestas, las del 2020, se iniciarán en enero, febrero, y ya vamos a invitar a toda la ciudadanía a que participe para que sean unas fiestas colaborativas de todos y todas, asociaciones. Searching for help in.